4 kantaz osatutako lan berrixa. Diskoan lanaren izena Kateak da, eta kateak pixka bat doinu aldetikan eta musika aldetikan, esklabotza garaiko irudiak etorriko zaizkigu batez ere, ez? Katien soinuagatik, estiloagatik, ez? Koruengatik eta bar, soul edo gospel ikutu daukatelako, baina gero egia da ere bai, letra hitzak oso oraingoak diala ere bai, ez? Azkenean, immigrazioan kontuakin gertatzen ari dian gauza guzti hauetaz hitz egiten da kantua ere bai, ez? Pentsatzen hasten banaiz, egia da, badiala kanta batzuk, banitxunak ordenagailuan sartuta, lehenengo zirriborruak eta abar, ideiako sartuta, eta ideia interesgarriak iruditzen zitzaizkidan, baina ez nitxun nahi, hor kajoi baten, ez? Edo karpeta baten eduki kasu honetan ordenagailuan gordeta eta ahaztu, ez? Orduan bai izan dela pixkat, karpeta horretatikan, edo kutxa edo kajoitxo horretatikan ateratzea ideia horiek eta plazaratzea nahi nituen, ez? Eta ja plazaratuta, zuzenean defendatu ere bai, ez? Xabi Lasak idatzi ditu, disko honetako, lan berri honetako, kantuen erdiak, lautik bi. Beste biak, nik idatzi ditut, eta egia esan, bata ingelesez eta bestia euskeraz. Unearen oraina bai da, orainaren aldarrikapen bat, momentua bizi behar den, ideia horren aldarrikapen bada, eta ez hainbeste, ez, beti gerora begira ze ingo dugu, ez, etorkizuna prestatzen denbora guztian gabiz, eta Wrinkled Shirts and Jackets, nere buruan nik ja ingelesez entzuten nauan kantua, igual estilogatik, blues bada, burura etortzen zitzaidan Rory Gallagher askotan, ez, igual kantuaren egituragatik behintzat, eta kantu hau, bada, nolabait, imperfekzioa aldarrikatzen dauan kantu bat, ez? Edo hobeto esan da igual perfekzioa kritikatzen duen kantu bat, edo ez dakit nola esan. Zein azalduko didazu ezin gezurrago dena, itxuraren jaka urdinik gabe. Lagunez inguratuta, nahiz eta gero, nere izenean argitaratu kantuak, eta diskoa, baina ez zala posible izango, ez? Holako soinu eta holako, jantzi politxekin eukitzea holako lan bat lagunik gabe, ez? Ez muinatan duena. Desitxuratu.